Mendebaldeko Pirinioak zeharkatzen zituen erromatarren garaiko galtzadaren arrastoari jarraituz, Arantzadi Zientzia Elkarteak beti izan du argi leku horren potentzialtasuna ikuspegi arkeologikotik. Galtzada ezagun honen inguruan erromatar garaiko aztarnategi batzuk aurkitu dira. Hartziko termak, Zandueta eta Mugarriluzeko miliarioak, Luzaideko amildegian aurkitutako fibula eta txanpon erromatarrak, edo Auritzen dagoen Zalduako hiri erromatarra dira Aranauetan azaleratutako azken aurkikuntzen adibide. Duela urte batzuk, beste ikertzaileek aurkitutakoekin bat egiten duten aztarnategiak alegia. Hala nola, Aurizberriko Atea Balsa edo Otegiko nekropoliak, Ibainetako aldarea eta Donazarreko erromatar aztarnategia Saint-Jean-Levin. Lurralde menditsu honen ondare aberastasunaz eta dituen aukeraz jabetuta, Arantzadik lantaldea, helburuak eta ikerketak zabaldu ditu, Pirinioen bi aldeak biltzen dituen udalerri sare bat ehunduz. Horrela, Pirenaeus mugazgaindiko proiektua jarri da abian, Euroeskualdearen funtsei esker. Proiektu honetarako programatutako beste jarduera batzuen artean, Donazarreko aztarnategi erromatarrean indusketak egitea dago. Proiektu horretan Po Unibertsitateko eta Adurherriko arkeologo eta ikasleek parte hartu zuten, besteak beste Iker eta Ira laborategiak, Nafarroako Unibertsitate Publikoak, EHUko Unibertsitatearekin elkarlanean. 2024ko udan, taldea indusketa horretan aritu da lanean. Lurraren azpian, 2000 urteko harribitxi bat aurkituko zutelaren susmorik gabe. Donazarreko indusketa arkeologikoa 2024ko kainaren amaieran egin genuen. Kanpaina motxa izan zen, baina nahiko emankorra. Izan ere, bi zundaketa egin genituen, aurretik egindako geofisikako lanetan oinarrituta, eta horietako zundaketa bat egin genuen eraikin handiago baten, gela baten barnean. 5 egunetako indusketa izan zen, baina azken aurreko egunerako dagoeneko identifikatua genituen, murruak edo paretak, zorua, uharriz eginikoa, eta zoru horren indusketan ari zirela Suberri eta Mikel lankideak konturatu ziren objektu distiratsu bat zegoela. Eta hor ja pixka bat emozioak eta momentu hunkigarria izan zen, izan ere erraminta finagoarekin industen hasi ginen, prozesu guztia grabatu egin zen baita ere, eta ohartu ginen urrezko eraztun bat zela bertan zegoen objektua. Atera genuenean, pixka bat eskuetan izan genuenean eta garbitu genuenean, konturatu ginen Zalduakoaren oso antzekoa zela. Hala ere, nola etzen espezialistarik metalezko objektuetan aditua zena terrenoan bertan, egin genuen lehenengo gauzetariko bat izan zen argazki bat atera eta zuri bidali Fani. Ez dakit gogoratzen zeran. Je me souviens bien avoir reçu cette photo sur mon téléphone et je me suis dit, tiens, mais quelle chance de retrouver encore une bague en or sur une petite surface comme ça. Mais c'est vrai que sur le moment, je n'ai pas reconnu le motif de l'intaille sur cette bague, à savoir que c'est une très belle bague en or, très bien conservée, avec une incrustation en pierre, donc c'est ça qu'on appelle l'intaille. Et cette pierre est gravée d'un motif. Et ce motif-là, sur le moment, je n'ai pas pu l'identifier, donc il a fallu que j'aille faire des recherches en bibliothèque pour trouver des comparaisons. En fait, le motif, c'est celui d'un soldat ou d'un guerrier qui se tient debout, il s'appuie sur sa lance, il a un petit déhanché à la romaine, il regarde un glaive qu'il tient dans son autre main et il a un bouclier posé au sol. En fait, c'est un motif qu'on retrouve sur d'autres bagues qu'on a retrouvées en Gaule romaine. On connaît 2-3 exemplaires, donc 2 en Charente-Maritime et 1 en Bourgogne, si je me souviens bien. Ce n'est pas le même motif sur la bague de Zaldua que sur la bague de Dona Saare. À Dona Saare, c'est un soldat qui est représenté. À Zaldua, c'est la déesse Fortuna, la déesse de la fortune, qui est représentée avec un gouvernail pour guider le destin des hommes, la corne d'abondance avec des épis de blé qui représentent la richesse et la prospérité.
C'est vrai que c'est deux bagues qui sont de très très belles factures, deux bagues en or, mais qui sont aussi différentes de par la forme. La bague de Zaldua est un peu plus trapue que celle de Dona Saare, et le style de la gravure sur l'entaille n'est pas tout à fait le même. La silhouette du soldat de Dona Saare est très fluide, très simplifiée. La silhouette de la divinité Fortuna sur la bague de Zaldua est beaucoup plus marquée avec des sillons, des traits obliques, etc. Donc c'est deux styles de gravure différents, mais on est à peu près dans la même période au niveau de la datation, donc sur les 2 premiers siècles après Jésus-Christ. C'est vrai que la présence de ces objets en or de très belle facture témoigne de l'intégration de ces agglomérations dans le monde romain. On est vraiment en lien avec le reste de l'Empire. Le fait qu'on retrouve ces objets en fait, qui viennent sûrement des grands centres de production, d'orfèvrerie de l'Empire romain, prouve qu'on est pleinement lié aux courants commerciaux du reste de l'Empire. Lurralde honetan topatzen ditugun kokaguneetan edo, badaudela azpiegitura batzuk guztiz kultura erromatarraren barnean kokatzen direnak, horren adibide izango dira termak, eta eraikin horiek badutela amankomunean bai hastapena, hau da eraikitzen diren momentua, galtzada eraikitzen da lehenik, ondoren hasten dira garatzen herrigune hauek eta herrigune hauetan termen eraikinak edo azpiegiturak eraikitzen dituzte. Bai Zalduan eta Donazarren eraikuntza momentu hori oso antzekoa da edo momentu edo fase berean sortzen da, Kristo aurreko mendearen azken amaieran edo Kristo ondorengo lehenengo mendearen hastapenetan, baina hasieraz gain ikusten dugu ere amaiera momentu beretsuan izango dutela. Izan ere, bi guneak ez dute Kristo ondorengo bigarren mendeko kronologia gainditzen. Honek denak erakusten digu lurralde honetan bazeudela amankomuneko dinamika batzuk Pirineoen bi aldeetan galtzadarekin erabaldotuta zeudena, galtza izango delako lurraldeko bizkarrezurra, baina aldi berean galtzada honek egiten duena da konektatu mendiko lurralde hau imperioko beste lurralde batzuekin. Eta bertatik etorriko dira ideiak, objektuak, salgaiak, kultura, eta horrek egiten duena da gune honetako bizimodua eta gune honetako joerak eta dinamikak sortzea. Lan horiek hasiak izan dira Jean-Luc Tobi Drakekoarekin, 1975 dela 100 bat urte, baginakin bazela hori kanpamendu hori, eta ordian hasiak izan dira ikerketak, hartu zituen herritar gazte zonbait eta beste herritaritik eta aniz denboraz izan zitean miaketa horien iten. Eta gero, atzeman zituen aniz gauza, bai anforak, bai ceramikak, basozko zonbait untzi, eta horiek burdinetik eta ordian gero kontseilu orokorrak egin zuen aterbe bat, zenta atera zituen, ordian atera izan zituen termo batzu, eta ordian agri zen jendeak bizi izan zirela lehengo erromatoak leku hortan. Bueno, nik uste dut proiektu interesgarri bat dela, ez? Haunitzetan erraten dugulako Pirineoaren bi aldeak nolabait lotu behar ditugula, ez? Zeren oso gertu gaude, sozialki herri oso antzekoak gara, abeltzaintzan oinarrituak, bi alderdiek ditugu ere erronka mankomunak, ez? Bai despopulazioaren inguruan, bai gazteak herrian gelditzeko beharraren inguruan, hizkuntza eta kultura amankomuna daukagu, baina haunitzetan inposatutako muga horrek haunitz bere izten gaitu, ez? Eta nik uste dut horrelako proiektuek laguntzen dutela, eta jarri dugu hazi bat proiektu honekin, adibidez Donazarreko herriarekin harreman bat lantzen hasteko. Gu izan gira han ikusten, hek ere bai hemen, konferentzian ere hemen zituen, eta geostik ere elgar ikusi dugu luzairen, eta agian olo-ola segituko dugu, eta miaketak ere guk nahi nuzke olo-ola segiazi.